Kaixo guztioi, bideo honetan urrengo problemaz plazaratzen digute. Trena galtzeko zorian zaude. Korrika egiten duzu 4 metro segundoko abiadura konstantean. Beraz, gu, edo zu, joango zara HZ1, ezta? Trenaren atetik 6 metrotara zaudenean, trena 1 metro segundoko azelerazioarekin mugitzen hasten da. Beraz, trena HZ1 igidura izango du. Helduko zara trena hartzera. Bale, planteatuko dugu, lehenik eta behin irudia. Bale. Hau izango da gure lerro zuzena, gu gorriz margoztuko gara, gu izango gara hau gorria, jarriko dugu P pertsona bezala, eta egongo da une bat zeinetan egongo garen trenaren 6 metrotatara, bale? Jarriko dugu trena, T batekin, eta gu bion arteko distantzia izango da 6 metro, ezta? 6 metro. Zergatik erabiltzen dugu momentu hau? Justu momentu honetan, trena mugitzen hasten delako, eta horte 0 berdin 0 jartzen dugu, eta horretarako jakin behar dugu, justu horretan zein da gure arteko distantzia. Horretaz aparte, badakigu gure abiadura konstantea dena, hau da berdin diguzi momentutan, izango dela 4 metro segundu. Eta bestetik trena, jarriko dugu beste kolore batekin, trena, adibidez, urdinarekin, ez naztatzeko azelerazio eta abiadura. Trena, hasten da mugitzen azelerazio batekin 1 metro segundu karratukoa dena. Goratu esaten duela, hasten dela mugitzen. Horrekin ja badakigu trena hasieran geldirik zegoela, beraz bere V0, 0 zela. Jarriko ditugu formulak, HZ1, pertsonaren horretan, formula da, S berdin, kasunetan T0 berdin 0 izango da, beraz, formula jarriko dugu, S0 gehi V bider T. Eta HZU-aren kasuan, hau da HZU eta hau da HZU-a, honen kasuan alde batetik daukagu formula luze hau, S berdin S0 gehi V0 bider T gehi bat zati bi AT karratu, eta bestetik daukagu V berdin V0 gehi A bider T. Joan marko gara gauzak ordezkatzen. Alde batetik daukagu pertsona. Pertsona izango da SP, pertsonaren posizioa. Berdin. Badakigu zein den bere S0? Bai, badakigu bere S0, 0 dela. Zergaitik hasten delako mugitzen eskerretik, eta gu eskerreko puntuari beti izaten diogu 0 posizio izango dela. Beraz, hau ja aurreratzen dugu 6 metroko posizioa izango dela. Horretaz aparte, badakigu zein den gure pertsonaren abiadura? Bai, badakigu. Izango da plus lau, eskumara mugitzen delako, bider eta denboraz dakigu. Beraz, hau pizkatzukuntzen, badakigu gure pertsonaren ekuazioa izango dela SP berdin hau. Oso ondo. Orain, bagoaz trenarekin lantzera. Jarriko dugu hemen trena. Pertsona. Eta hemen jarriko dugu trena. Erabiliko dugu posizio ekuazioa. ST dituko dugu. Berazirako posizioa zein da? Eskerretik hasten da mugitzen? Ez. Hasten da mugitzen pertsona dagoen lekutik 6 metrotara. Beraz, berazirako posizio izango da 6. Gehi. Baina, parkatu, ezaguna zen, ezta? Horretaz aparte bere V0, badirudi ez digula esaten, baina esaten dugu hasten dela mugitzen. Horrek esan nahi du, hasieran geldirik zegoela. Beraz, bere V0, 0 izango da. 0 bider T. Horrelako ariketetan beti, batzuetan esaten dute, hasten da mugitzen edo pausagunetik hasten da, horrelakoetan ja informazioa ari dira emoten, V0 berdin 0 dela. Eta horretaz aparte, gehi bat zati bi, bider azelerazioa datua da, hemen esaten digute, beraz, bider bat, bider T karratu. Txukuntzen baldin badugu, ST izango da 6 gehi, egiten dutera iketa hau, bat zati bi, bider bat izango da bat zati bi, gehi bat zati bi T karratu. Eta hau izango da bigarren igidura ekuazioa. Problemak egiten digun galdera da, helduko zara trena hartzera, azkenean honek esan nahi duena da,
pertsona eta trenaren atea egongo dira posizio berdin batean noizbait, hau da, bere SP eta honen ST berdinak izango dira noizbait, ikusteko egin barko duguna da, aurreko problemetan egin dugun bezala, bi gauzak elkartzeko bere igidura ekuazioak, hau da, ST berdin SP, hau da egiten diguten galdera. SP berdin SP noizbait, horretarako egingo duguna da berdin du bi gauza hauek eta T logiko bat agertzen baldin bazaigu, hau da, denbora logiko bat agertzen baldin bazaigu, hau da, zer dira denbora logikoak dira, positiboa diren denborak. Imaginatu, ateratzen zaigu, 17 segundu. Horrek esan nahi du, 17 segundu pasatzen direnean, elkartuko direla. Ateratzen baldin bazaigu, -7 segundu, horrek esan nahi du, ez duela inolako logikarik eta beraz ez direla inoiz elkartuko. Bale, beraz, bi ekuazio horiek berdintzeko izango da. Lau T, hau izango da pertsonaren igidura ekuazioa, berdin 6 gehi bat zati bi T karratu. Hau pizkatxo bat mugitzen baldin badugu, hemen ja ikusten dugu T karratu izango dugunez, bigarren mailako ekuazio bezalako bat izango dugula. Beraz, nik normalean egiten duana da T karratu beti positibo bezala ustea. Beraz, horretarako hauen eraman behar dut. 0 berdin, bat zati bi T karratu, minus lau T gehi 6. Ordenatuko dut pizkatxo bat agustia, zenola bigarren mailako ekuazio bat ebati behar dugun lekua izateko. Vale, ordenatuko pizkatxo bat, eta orduan, hemetik ordenatzen baldin badugu ikusten duguna da hau lortu dezakegula, bai? Eta hau da gure bigarren mailako ekuazioa. Eta hemetik lortu behar dugu ea T posibleren bat daukagun. Horretarako badakizue minus B erabili behar den formula, T izango da minus B plus minus R karratu B karratu minus lau AC zati bia. Ordezkatzen hasten baldin bagara, minus B izango da plus lau, plus minus R karratu, B karratu izango da 16, minus lau bider 0,5 bider 6. Eta behan izango dugu bi bider 0,5. Egiten baldin badugu kalkuluak, lortuko dugun izango da lau plus minus R karratu 16 minus hau egiten baldin baduzue kalkulua, ikusiko duzue emaitza erratzen ez baldin banaiz izango dela 12. Minus 12 zati 2 bider 0,5 da bat, izango da berdin. Lau plus minus R karratu lau zati bat. Zati bat denez ja hori ez dugu gehiago jarri behar, eta aterako zaizkigun bi emaitza posibleak izango dira lau plus bi eta lau minus bi, R karratu lau bi delako. Hemen agertzen zaigu 6 segundu emaitza posible bat bezala, eta hemen minus bi segundu beste emaitza posible bat bezala. Argi dagoena da, segunduak ezin daitezkela negatiboak izan, beraz, hau ez digu esertarako balio, baina aldiz, honek bai. Honek esaten duena da, 6 segundu pasatzen direnean, ekuazio hau betetzen dela. Hau da, ST eta SP berdinak izango direla. Hau da, trenaren ateak eta pertsona leku berdinan egongo direla. Eta horrek azkenan erantzuten du, helduko zara trena hartzera, hau da, zu egongo zara trenaren atea dagoen lekuan noizbait, eta erantzuna da, bai, noiz, 6 segundu pasatu direnean.